Inauteriak, nor da nor. Joaldunak. Joan den mendeko ondarrean Euskal Herri osoan egin ziren ezagun joaldunak, bai festa eta aldarrikapen testuinguruetan ageri zirelako, zein 11 herri eta hiritan joaldun taldeak sortu zirelako. Ituren eta Zubieta dira baina joaldunen berezko ingurunea. Urtarrilaren azken asteburuan ospatzen dituzte inauteriak. Aurretiaz, errege bezperaz, hasten dira motorrak berotzen. Nafarroako herri zenbaitetan ohikoak ziren zintzarrotxak errege bezpere juntzian ere, negu minean natural ozorrotik esnatu nahian bezala. Malerrekako bi herrien arteko bisitak markatzen du inautea. Astelenez, Iturenek egiten diarrera Zubietarrei, eta biharamunean Iturendarrek Zubietako plazara jotzen dute. Haien atzetik doaz gazteek muntatutako karroza ikusgarri eta irudimentsuak, landeremuko osagai garaikidez lagunduta, dela motozerra zen bestelako tramankulu. Joaldunen figura estilizatu eta hots erritmikoaren ondoan, mozorro mutu andanak hartzen du plaza. Anabasa zaratatxu eta zarpaiak inautez gozatzera hurbildutako zientoka ikusleak asalatuz. Joaldun lerroen artean, hartza. Kanpotik antzekoak badirudite, nabardura ageriko zein sotilagoek bereizten dituzte Zubietakoak eta Iturengoak, zein Aurtitz auzokoak ere. Joareak desberdin jotzen dituzte, pausoan nola eman eta janzkeran ageri dira desberdintasunak. Guztiek daramate txuntxurroa buru gainean koloredun xingolez eta goialdean oiar lumez apaindua. Emakumezkoen azpiko gona, farfailduna, abarka koinetan eta isopoa eskuin eskuan. Gerri bueltan ardilarru ongi estutuen gainean paratutako 10-12 litrotako joare ederrak dituzte. Iturendarrek, Aurtiztarrek barne, bizkarra ardilarruz estaltzen dute, Zubietarrek ez bezala. Plazako jarduna ezagunena bada ere, joaldunek etxez etxeko puska biltzean parte hartzen dute. Inauteak egiten dituztenen otorduetan gozagarri izango diren arrauntza eta bestelako jakiak bilduz. 1980ko hamarkadan hasi ziren emakumezkoak joareak baratzen Ituren eta Zubietan. Egun, gazte talde handia dago, neska zein mutil, joaldunek sortzen duten magiari segida emateko prest. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Mediabazk eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.